Azken txapan beti bezala hementxe ditugu kritikariak, ez? Gaurkoan bat estreineko eta besta ezaguna duzuena Zurrulako butaka saioan. Batetik Gaizki Zagirre Infozazpi irratirako iruzkinak egiten dabilena eta estreinekoz. Kaixo, ongi etorri. Kaixo, eskerrik asko. Eta bere alboan ez da Izagirre da, Eizagirre, Beñat izena eta dagoeneko berrian ba irakurriko zenuten batzuetan loratzen ditu gauza batzuk eta beste batzuetan ez lurperatu, baina ematen dio behar delako zineman ere kritika zorrotzak egitea. Kaixo zure ere Beñat? Kaixo zemuz geha. Ondo, pixka gaixo ikusten zaitut, baina, bueno, aterako dizugu mamia. Zurekin hasiko gara Gaizka, zeren, bueno, zinemaratoia benetan gogorra izaten da zinemaldia, jarraitu beharrekoa, nola dara mazue? Ba, lehenu aipatzen nion, ez? Nabil bereziki emozionatu agia esan. Saio ofizialean kuluskaren bat bota, ez? Hoi, aitortu beharra daukat. Bizpairu hola nabarmentzekoak, ba, bueno, high rise gustatu zait. Bigarren zatia, ba, pixka bat, bueno, burua juntza joela uste zuzendariai. Protagonista, ba, bueno, desagertu egiten da. Truman, bueno, mundu guztiari gustatu zaio, niri gustatu zait. Ez zait, hainbesterako ere iruditzen, baina, bueno, ongi dago. Eta Amama noski, ba, bueno, badauzka bere alde negatiboak, baina, bueno, orokorrean film sendoa iruditzen zait, ausarta, badauzka alde positiboak, eta, bueno, pixkat, saio ofizialean, ba, bueno, ez oso emozionatua, baina, bueno, beste saileetan igual gehiago. Eta podiuma hori, bintzat podiumean Amama dago. Bai. Ea, bainatez esaten duen, saio ofiziala epatuta, aia zuk zer itzuzun orokorrean ikusetakoaz, eta martxa hontaz. Ba, nik, bueno, asko gustatu zaitena izan da, noski, Koredan pelikula berria. Eta, bueno, zera, normalian azkenian, pelikula asko ikuste dituzunean, etxe asko tazgoatzen, ez da, azkenian, ba hori, batekin, bikin, irukin gehatuko zera, ez da, orduan, zinemaldi jabaka bukatzia, ze nik Koredan pelikula ikusiet, eta nahi detena da, bueno, publikoan zari jairazten mahu, ba berriz ikusi. Eta Gogolemek estrenatzen unian zinearetotan, ba, irugarren aldiz ikusi. Orduan, bai, asko gustatu zait, eta ez da nire, ba, bueno, xa, kontu bat, baizik, eta jendei de gustatu zait jo. Asik, ni bintzak Koreda ikusiet, eta ni ja guztuan hau, ja, bai. Aurel El Sister da, ipatzen ari zaren filma, egia da atzu Imanol Gello kritikariak esan zuela, ondo dagoela baino, kumplitzen duela soilik ez dela horren ona, eta duela gutxi hemen Jorge Gilek esan digu, ba, asko gustatu zaiola ere bai. Iritzi kontrajarriak sorritzaken filma da, Koredaren filma izateko ez da agian horren brillantea, edo zer iritzi duzu baina? Nik uste oso polita dela, aziratikan harrapatze izu, eta Koredan estilua gustatzen bat zeizu, eta hori, harrapatu ite zaitu, ez da, aziratikan, eta irrifarre batekin zaude pelikula osoan zehar, eta, bueno, ez dakit, noski, Cannesen adidez etzun premioik irabazi, De tal padre tal hijok, ba, Cannesen zari jairazizun, epaimaiana, eta hemen de publikoan zari jairazizun, zinemalditan, eta noski, igual, fijatzen mazia, igual, zarillik ez du lera mankan ezen, ba, igual, pentsatzen, ah, orduan, ez da inona izango, zozegatik ez du zaritu. Nei irutzen zait, De tal padre tal hijo bezain ona dela. Ez du zarillik era mankan ezen, baina ez du importa. Oso pelikula polita, zoragarria, eta gaina pentsara ziteu, eta, bueno, bai, nahi asko guztau zait. Bueno, ba, Aurelio Sister, gomendien artean sartuko dugu. Ustez biek ikusi duzuela, Anomalisa filma, eta biek galetuko dizuet, film berriak etarteka egunez egun sartu nahi ditugulako, eta bere egin iritziak, zer iruditu? Nei ikaragarria. Nei aurten El Club filmarekin batera gehien gustatu zaidana. Iruditzen zait, Charlie Kaufman maixu bat. Azkenan dirudi, ari zaik usten, stop motion bitartez eginiko pelikula bat, eta badirudi, azalean behintzat txorakeri bat kontatu dizula, baina azkenan sartzen du hor kritika bat, eta nahi iruditzen zait, kasu honetan, baztakit, bakardadea, beldurra eta identitateari buruzko maixulan bat irutzen zaitan Anomalisa. Nik uste, Oskar sarietan jarri barko luketela, ezakit, sail bat animaziozko, helduentzako animaziozko pelikula honena, ze irutzen zait, ikaragarri guztu ditzaidan, eta gomendagarria hori Anomalisa. Asko guztu ditzaidan. Bakemono noko ikusi duzu? Bai, atzo ikusi nun. Eta gehiago guztu zaizu Anomalisa? Anomalisa gehiago. Bakemono guztatu zait polita da, baina niri aipatzen nioen hasieran, argi zegoen, infantilagoa izango zela pelikula, baina gustatzen zait pixkat, bintzat animaziozko film batean, tartean kritikaren bat, edo gustatu zait, baina mezuren bat, baina tartean usten dut pixkat igual, bakemonona. Ea, baina dizirik zaitu Anomalisa?
ez da kore da, no? Kaufman, zoritxarrez, baina pelikula interesantia da, noski, oso interesantia da, eta gaizkak esan duen bezala, emateu uskeri bat aidala kontatzen, baina, bueno, azken urtetan alarede, olako pelikula potentiak aige ikusten, bueno, kore daakin jarraituz, Airdol, adibidez, panpin batekin, ez da, gizonezko bat, eldu bat, ez da, nola, arazua dazka, ez da, ba hori, konektatzeko, pertsonakin, harremanak eukitzeko, eta zailtasun haundila dazkan pertsona, orduan batzuk Japonen adidez, ba, panpinakin bete nahi du eutzune hori, gio, animalistazko, ba hori, txakurrakin eta bar, bete nahi du eutzune hori, emakume askok, debai, bueno, askok, batzuk behintzat ez da, bueno, gizonakin igualetze izkitu harremanako zondoatea, eta pentsatze guek gizon guztiak kabroi batzu diala, eta igual ba hori umia, ez da, zertako aguantatu bikotekide bat baldin bakasu umia ukitzia, no? Eta ama zea ze izan, ez da, soltera izan, ez da. Eta diz, ba Shame, beste pelikula potente bat, ez da, ba nola, ba hori, ba bueno, bakardadia, ba beste pertsonakin konektatzeko ba hori dazkaun zailtasunak, ba hori gaur egun individualizazio prozesu honek ez da, ba sortu ditun ba goraberak, ez da. Orduan anomaliza bai oso alde hortatik interesantia da, ez animaziozko pelikula dalako, baizik eta historia badakalako kontatzeko, eta gainera esateguna da azken finean harreman ez du egonkorrik ez dakan pertsona bat, ba hori, pixka bat bere beldurrak, bere eguan preso egongoala, eta ez du la bizitza, ba hori, saboreatuko. Orduan, koredak emateik, alde hortatik koredak emateik guzein dan. Zei gustatu koredak. Ez da, koredak emateik guzein dan gakua, ez da, oza, familia askotan edo hori, bikote harremanak eta obligazioa eta gaur egun ez da, obligazioa ez dakiz zer, baina azken finean beharrezkoa deu, ez da, babesa, berotasuna, ez da, bestiakeko, bauri, ba. Baina ez da beti erresa, baina, harremanak askotan ez dira errazak, eta unibertsala izan arren, Pikadero pelikulare ekarri genezake gai horretara, zeren batzuetan zaildu egiten da bi pertsonen arteko harremana, batez ere harreman seksual da, ez? Eta beti aipatzen da oso hotza garela hemen, eta horrelako histeriak, eta Pikadero bera, aipa genezak ezen zurretan, zer ditu zaizu? Nei Pikadero guztau zitzaiten, bai, baina oso berezitza dalako, pelikula bitxilla da, berezitza, igual aukera dazka zuzendari berriak ira. Pelikulak ikusitutenak ez dira oso, onde bai, oso potentiak esango deu. Ez da, orduan, zuzendari berriak zailean pasatzean da askotan, teknikoki, bueno, moldatzeko. Osea, nahi du ez oze kontatu, ez da, alde hortatik histori jai emate jo garrantzia, baina askotan ez igual ez du asmatzen, no? Eta Pikadero, bueno, bai usteu arrasto bat, ez da, eta nik uste hori dala importantiena, ez da, ba, arrasto bat ustia. Kontua da, nahi, ez dakit, euskalduna zialako edo, baina, alegia, txortani nahi bazu ingozu, alde hortatik ez da arazoik. Orduan, nahi irutu zitzaiten, janeken, ba, amor bezalako zea bat, bi xar, ja hori, ja seksua, pasillua eta ja agortu da, eta gehatze zailuena hori da, ba, kompainia, ez da, baina, bueno, ez dakit, pixkat rarua zen, ez da, alde hortatik, baina ez dakit, euskalduna dialako, edo igualdia, ba, puritano xamarrak, o ez dakit, baina polita zen, bai. Gaizka, Pikadero bat galetuko dizut, eta gerora El Club ere aipatuko duzen oso kritika hona jaso ditu, Pikadero bera, zirik? El Pikadero asko gustatu zain nire, bai, esan duen bezala berezia da pelikula. Nik uste gainera, euskal zinema gintzen, bueno, kasu honetan ama maipatzen ari gara, baina kasu honetan nik uste aurrera pauso bat dela Pikadero filma, ze azkenean, barrera bat auztea bezala da, ez? Oso hituta gaude, batez ere kontatzeko moduan edo gidoian edo lenguaia zinematografikoan zerbait klasikoagoa ikusten, ez? Eta nik uste zentzu horretan Pikadero barrera horiek hautsi egin dituela, ez? Kontatzeko moduan batez ere, nahi gogoratzen dit pixkat, Ipar Europako, bai Roy Anderson edo Kaurismaki bezalako estetikatik zuzenan edaten duela uste dut.
Eta behintzat zentzu horretan, nik uste Pikadero bezalako film bat zuzendari berriak sailean egotea garrantzitsua dela. Eta beak esan duen bezala, nik uste irabaz dezakela, ze beste pelikulen artean, bueno, nik adibidez, La vida sexual de las plantas ikusiet eta gustatu zitzaidan, baina besteen artean, babai, badaukate kontatzeko teknikokin botatzen dira, ados nago berekin, baina nik uste Pikadero badaukala, ba hori, gehigarri hori azkenean. Eta el club, nabarmendu duzu. Bai, bueno, el club, bai. Eta uf, esaten zu. Bea dago koredarekin, manik el club ekin. Zu el club ekin, zergatik. Bai, ikaragarria. Ikusi nuen dela bi egun eta oraindik ezin dut burutik kendu. Nik uste iruditzen zait, gaina berak aipatu duen Janekeren, ba bueno, pixkat estetika hori edo maniatzeko modu hori erabilita, azkenean ze garrantzitsua den kontatzen dena baino kontatzen ez dena, ez? Eta oso psikologikoa da pelikula. Batipat kontatzen duena da, bueno, Jesus, esango dut. Herrixka txiki batean kostan, etxe batean isolaturik bizi diran lau gizon eta emakume bat. Ustez, ba bueno, iraganen egindako bekatuak garbitzeko daude hor. Ez dakigu hasiera batean zergatik, baina bueno, minutua pasala, ba bueno, pelikula pixkat iluntzen doa eta bihurtzen da, ba bueno, ez dakit, etika religiosoaren estolderiaren, ez dakit, kritika buf ikaragarri bat. Eta hori aipatzen nuen lehengo gunean, bon, argian idatzen nuen kritikan, ni minak zuzenan pantalla zeharkatu zuela sentitu nuen. Eta nabil, azken bi egunetan, ba hori, hori indikan, bueltakata, azkenan hori da garrantzitsuena, ez, pelikula batean, pixkat, ba, nini hori edo sentitza edo zerbait sentitza barruan. Eta nik uste gaina orokorrean zinemaditik kanpo urteko pelikuletariko bat dala, el klub. Hemen dik kanpo, bueno. Azken ari gai pixkat epaitzen hemen ikusten duguna, baina orokorrean nik uste urteko pelikuletakoa dala, el klub. Beraz, urteko telesaia Mr. Robot bat bada, urtekoa. Hoi argi daukazu. Urteko filma El Club da. Binat, zurekin joango gara, zeren gure estolderen ez desango bizik eta gure motorrean dagoen urtzi urkizuk idatzi du, badela film bat, Me and Earl and the Dying Girl, usatu zaiona. Eta zuri? Bai, polita da. Polita da, sakona da. Gaina emateu, osea, azalian gehatze dela, askotan komedia badanean pentsatzezu, ba, bueno, hauek ez dakit zer dan sufritzi hauek, ez dakit, ez, baina nik uste komediak bai emate jola beti drama izta, ba, puntu hori ez da, legitza, ze drama hon bat inalizateko komedia baliatzia, o komedia, ba hori, komedia ukitu batzuk ez da, osea, nik uste dramai askotan ez da, bali joke jo emate jola gainea, ez da. Orduan gainea atsegina da, harina da, eta gainea kontatzeko badake histori bat. Eta nik uste bai, bueno, zandan zen saritu zuen, eta bueno, itxura hona zakan, eta asko gustatu da. Osea, koredana bezain beste ez, baina de bai, publikoa asko gustatu zait jo, de bai, eta pelikula bai, polita, eta sakon aldi berian. Bai. Bukatzeko, bi labur galdetuta, ikusiko dituzuen filmetatik bereziki bat aukeratu beharko bazen dute esateko, ba, hau ikusi nahi eta uste dut topatuko dudala nahi dudana, edo ez? Nik ja kupua bete dut, aurtengo zinemaldi ja bukatu da niretzat, hasi que gaizkai utziko jo. Ba, nire kasuan argi daukat, Perlak sailean, ez dakit bihar edo etzi estrenatzen da Son of a Saul pelikula, Hungariarra, Laszlo Helmes zuzendua, Laszlo Helmes izan zen, bueno, bela atarasko guztien zuzendari bat da, eta izan zen bere kamera izan zen, eta bueno, zentratzen da batipat Auschwitzen, orduan imaginatu ezak egu gogorra izango dela pelikula, kontatzeko moduan ikustet desberdina izango dela, ez dela kontakizun tradizional loietako bat, baina izan bezala hori Son of Soul Perlak sailean ez dakit bihar edo etzi emango duten. Eta Uri Berena zuz ikusi nahi? Uri Berena bain ikusiko dut, autoritan, baina bueno, ikusiko dut, komentatuko izut. Ba gaizketa baina, eskerrik asko gaurkoan gurekin izateagatik eta tira, ea osasunak laguntzen dizuen urrengo egunetan. Berdin, eskerrik asko. Eta guk ere bukatu behar dugu.